Listor beltzen abia bat deusesteko lanetan izan ginen Hernanin. Voluntario taldeak eta uda langileak elkarrekin aritu ziren. Lanorduz kanpo abiak kentzeko prest dauden suhiltzaileek eta erlasainek osatu dituzte Vespa belutinaren aurkako voluntario taldeak. 2010ean lehen aldiz antzeman zituztenetik, Vespa belutina koloniak asko ugaritu dira. Eta listor beltzaren populazioa kontrolatzeko ahalegin handiak egin diren arren, Euskal Lurralde guztira zabalduta daude. Gipuzkoako ekialdean eta Nafarroako iparraldean agiri dira gehien, handik hasi baitzen hegoalderanzko zabalkundea. Ustez kalte handia egin zieten udaberriko temperatura baxuek eta eurite handiak. Eta ondorioz, aurreko urtean baino gutxiago antzeman dira udazkenean. Hala ere aurten, 184 abiak kendu dira Gipuzkoan. Suhiltzaileek 88 suntsitu dituzte, pasosainek 35 desegin dituzte, eta udal zerbitzuek eta voluntario taldeek 71 ezerestatu dituzte. Iaz ja ikusi genuen aurten suhiltzaileek ezingo zutela lan hori beraiek bakarrik egin. Zeren denbora pila bat ematen dute hortan eta beste lan askok dituzte. Eta horregatik planteatu ginen hemen Donostia aldean voluntarioen taldek sortzea. Suhiltzailei lan pixka bat edo ere zati bat behintzat kentzeko. Aida. Listorrak hiltzeko, Diptron izeneko intsektizida likidoa erabili dute aurten. Eta horri esker, voluntario taldeak sortu ahal izan dira. Suhiltzaileek ere pozoina erabiltzen zuten, baina da pozoin bat hautsan dena, eta beraiek egiten zuten gabian bota eta gero erretiratu kabia. Zeren pozoin horiei beraiek erabiltzen zutena oso efektiboa zen, baino odol beroko animaliei ere eragiten zien. Orduan gero txoriak juten badie larba jatea hilko zien. Horregatik erretiratzen zituzten. Aga teleskopikoen bidez, listor abietan sartzen den pozoina organismo urtarrentzat toxikoa da, baina ez du arrisku esanguratsurik odol beroko animalientzat. Orduan, bertan utzita kabia ere, naiz eta txori gero jun larba jatea, ez die ezer egingo. Eta horrek aukera ematen digu lan hau egunez egiteko eta ez gauez suhiltzaileek egiten duten bezala. Urte gutxitan, listor asiarraren ezagutza handia lortu da. Mendebaldeko Europa osora hedatzen ari da. Eta erakunde ezberdinen lankidetzari esker, haien aurkako sistema berriak erabiltzeari ekin diote. Horietako bat da aga teleskopikoa. Koloniak suntsitzeko ahalegin handiak egin diren arren, beti ez dira hil nahi izaten. Saiakuntzetarako ikertzaileek bizirik behar dituzte intsektuok, baina listorrak bizirik hartzea ez da edonork egin dezakeen lana. Suhiltzaileek egin ohi dute lan hori. Intsektuak bizirik zituzten 3 listor abia hartu dira aurten Gipuzkoan. Horietako bat Oiartzunen. Neikerreko ikertzaileak, Foru Aldundiko teknikariak, udal langileak eta suhiltzaileak bildu zituen listor harrapaketak, eta Teknopolis han izan zen. Bueno, ateratzen mazatea hobeto, Nire bai? Bai. Erotuko dia pila bat. Vespa belutinaren populazioaren kontrolerako tresnaren bat lortzea da ikertzaileen ahaleginaren helburua. Eta listor beltzak bakarrik erakarriko lituzkeen feromonak bermatuko luke asmo hori. Feromona diz, konpuesto kimiko batzuk edo eurek listorrak sortzen dutenak.
eta eurek erabiltzen dutenak euren komunikatzeko euren artean, gaur egun erabiltzen diren erakargarriak ez dira espezifikoak, bai dira nahiko ona, listor hauek garrabatzako, baina beste listor batzuk edo beste intsektu batzuk sartzen dira tranpatan. Orduan, azken baten horrek kaltea handia egiten zaie beste espezie batzuri. Nahi dugu ia sortzen bada holako gauza espezifiko bat honek tranpatan erabiltzeko. Baina hori egiteko behar izango dugu urte batzu, 3, 4, 5 urte gutxienez. Denbora asko behar izaten da beti ez dira lortzen emaitza onak. Feromona lortzea, epe ertain edo luzeko lana izango denez, bitartean populazioa kontrolatzen lagunduko dien beste tresnaren baten bila ari dira. Venga, va, bai. Egingo dugu, vuelta. Bai. Pozoindutako beita izan daiteke bitarteko tresna horietako bat. Intsektizidaz pozoindutako janari beitak jarriko dizkiete intsektuei, eta larbak elikatzeko janaria hartu eta abiara eramatean, listorrek eurek suntzituko dituzte koloniak. Pozoin garraiolari bihurtuko baitira. Hori da behintzat asmoa. Larbak hiltea da importantea, larbak hiltea baduzuz, abia akabotu egiten da. Orduan, helduak hilten batuzuz batzuk, danak ez duzu hilko, danak ez dira etorriko, ez da behartunko intsektizida hori. Orduan, hilko dira batzuk, baina bestiak ez. Orduan, espazuz akabatzen heldu edo langile guztiekin, abia segituko du aurrera. Listorren tranpetan, Txilen erabiltzen den intsektizida bera erabiltzeko asmoa dute. Baina bespa belutinaren aurka, eraginkorra den jakin behar da erabili baino lehen. Entsegurik egin gabe ezin jakin ordea, eta larbak bizirik behar dira, intsektizidaren eraginkortasuna neurtzeko. Larbak hiltzen baduzuz eta helduak ez segitun dute, horrek helduak eratamen dabe intsektizida pila bat abira, eta orduan joaten dira hilten larbak eta helduak ez. Orduan ez diskonturatzen, akabetzen dira larbak, eta behin akabazkero larbak ja ez dago langile barririk. Udazkenean entsegu batzuk egin diren arren, sistemaren eraginkortasuna hurrengo urtean jarriko da proban. Bespa belutinaren aurkako borroka zaila eta luzea izango baita. Gure artetik desagerraraztea ezinezko jotzen denez, populazioa kontrolpean mantentzea da helburua. Beti ere, erlazainek jasaten dituzten kalteak gutxitzeko.